Leire Narbaiza euskal blogariarekin topo egin dugu. Leire, urteroko bisita pentsatzen dut? Bai, urterokua, bai. Eta zer eramango duzu etxera? Ondiok ez dugu amaitzu eta, hilan sortzizan berriro etorriko naiz, orduan igual gauza batzu hartuko ditut egun horretan. Ontxe momentuan, abiadura handiko trenan kontrako egutegi eta gero Iban Zalduan biodiskografiak. Eta gero erosi dut baitza umiendako amendauan estan baten pintatzeko eta musikiakin ipuin bat Euskal Herrixan ziar nahi zakorratzen izenakin. Horre Maluta argitaletxiak etara da bena, hilobian dako. Eta gero seguramente beste liburu pare bat, eta badokat asmoa Ruper Ordorikan zedia erosteko. Beraz, poltsa bete-bete eta eramango duzu etxera? Bai, betiko moduan, ez? Ez dakit jau txenean egon zaren, zuzenekoren batekin disfrutatu dozun? Ez dut aukerarik eukiz etorri gara, gero bazkaltza joan gara eta egisa esan hain beste jente dabil ezin izan dugula ezerrein. Zarean murgilduta ibiltzen zara, ez dakit kabi agunera gerturatzeko aukera izan duzun, gaur Wikipediak 10 urte betetzen duela eta aitzaki moduan. Hurbildu naiz kanpotik ikustera zetan zebizen, eta ikusi ditut jotasua lanean, baina ni gaur etorri naiz lagunekin disfrutatzera egisa esan. Mila esker Leire eta segi erosten. Bale, bueno.